Harrigarrizko paradoxa bat, Donostian gertatua, afaririk ez daukanarentzat, auzolan partekatua. Ekimen hau da arriskuaren, alarmak detektatua, herriak sortu zuena eta udalak debekatua. Hainbat auzotar lanean euren, lapiko eta burruntzi, ta udalak ez laguntzeaz gain, beste egiten ez utzi. Insausti eta bere lagunak, besten etxetan nagusi, hauek afari asko bai baina, solidaritate gutxi. Lotsarik gabe eta arro, jarri du dantzan mia, eta gainera bere babesle, fina bingen zupiria. Donostiako alde zarrean, diruduna eta agiria, turistentzako egin baitute, Donostiako iria. Arriskutsua izan daiteke, da esaten diezuna, ta auzotarren lema zera da, laguntza ta maitasuna. Segurtasuna da udalaren, lehen erantzukizuna, jendea gozez uste alda, egizko segurtasuna. Kalean bizi da jende pila, gauez modu narrastian, hori lortu da aberaskume, jaiklasaren sarraskian. Inorrezta nahi bulebarraren, zein portal baten azpian, etzaielako ongi geratzen, postaleko argazkian. Dena ez dedin bihurtu kontxa, udarako izozkia, edo kotxea usteagatik, jasotzen duzun ostia. Bertako eri eman baino lehen, nazka edota oskia, edo zeinentzat hiri bihurtu, dezatela Donostia. Bertako eri eman baino lehen, nazka edota oskia, edo zeinentzat hiri bihurtu, dezatela Donostia.